Urretxu, Zumarragara, hauretzako garrantzitsua zean herriak eta bueno, ba, urte honetan aleginak bai, baina zinua nortzen, hori baiz izatearen, ba, bueno, geure proiektua biharra moduan garatzia eta garatzeko pertsonak topatzia eta bertako erritxarrak, ba, aralan, herrixean, be, buskatu ahal izatea lortzia. Esan guretzako bentzat aurrera pausu nabarmena da, Gipuzkoako zuzendaritzatik begiratuta. Esan gaur zerrendako bi lehenengoak aurkeztuko ditugula, bai Urretxukoak eta bai Zumarragakoak, eta bueno, gero ja, urrengo astietan eta ja zehaztasun gehiagoekin, programak eta lako, bestelako ekitaldiak joango dira garatzen. Hemen dela bi urte duzten dut pauso garrantzitsu bat emoan minuala, eta maiatzako eta bizan, seguru dugare, pauso hori sendotzera doiala. Ezkerra abertzale eraginkorra, ezkerra abertzale berria boskatzeko aukerean badala Urretxu eta Zumarragan. Orkestu betxu labur, bueno, Aitor Zaldua izango dana Zumarragako Urretxuko zerrenda burua barkatu, Iñaki Albizua Urretxuko zerrendako bigarrena, Sebas Iturriotz Zumarragako zerrenda burua, eta Josu Astiri izango dana bigarrena. Orduan horrei emongo dutzet berbia, esan duten moduan asko postuta, ba, herri honetan bizetan Aralarrek bere bandera guztiekin aurkezteko aukera eta bere proiektua, ba, bertako herritxarrei aurkezteko aukera emongo dutzelako. Sarrera bezala eta hasi emateko hainbat puntu aipatu behar dira, ez? Krisi ekonomikoa, udalerrien zorpetzea eta azken finean finantziazio arazoak, enpresak ixtea eta bueno, horrek dakarren langabezia hemen igoera, aztertze soziala, ingurumen krisia, politikarien ganako dagoen sinesgarritasun eza, aurrerapen teknologikoaren egoketzea, inguruan gertatzen ari diren aldaketen azkartasuna, kulturaniztasuna, euskararen garapena, bueno, besteak beste, hau dira, urrengo urteetan aurre egin beharko diegun arazo eta itxunei. Eta egoera iraultzeko, inoiz baino beharrezkoagoa iruditzen zaigu, ezker indartsu, euskaltzale eta zabala eraikitzea. Herritarron eguneroko arazoei erantzunak ematen lagunduko duena. Erantzun estrukturalak, sakoneko erantzunak. Urretxu eta Zumarragako herritarron bizi kalitatea hobetuko duena eta benetako alternatiba izango dena. Herritarren bizi kalitatea hobetu, euskaldunok hiztun gisa dauzkegun eskubideak erdietsi eta ingurumenarekin bat etorriko den garapen eredua bultzatzeko tresna izango gara. Azal eta mamiz, eragin eta aldatu nahi dugu udalgintza. Balio eta jokabide berrietatik eragin eta aldatu. Udalgintza funtsean eraldatu. Bueno, gure iparra azkundean oinarritutako garapen eredu batetik Urretxu eta Zumarragan lan egiten dugun edo bizi diren herritarroren bizitza kalitatea hobetzea helburu duen eta jasangarritasuna, euskalduntasuna, elkartasuna eta herritarren parte hartzea oinarri izango dituen garapen eredu justugarrirantz abiatu nahi dugu. Sarrera gisa edo marko guzti hau irudikatu ondoren, pixkat zeintzu diren gure erronkak eta helburu nagusienak, Urretxuko zerrendan joan bigarrena, bigarren ordezgaia edo, Iñaki Albizua komentatuko dizkigu. Kaixo denoi. Bueno, ba, Aitorrek aipatu ditu orduan zeintzuk izango diren gure helburuak. Eta nik eralabur batean azalduko dizkizuet helburu horiek lortzeko zeintzuk izango diren gure lanildo eta erronkak. Bai. Bueno, alde batetik, pertsonen zerbitzura egongo den hirigintza eta alokairuan oinarritutako
etxe bizitza politika gauzatu nahi dugu. Bai? Gizarte zerbitzuen kudeaketa publikoa izatea edo kudeaketa publikoa berreskuratu nahi dugu. Zerbitzuen kalitatea handitzeko eta bazterketa sozial oro desagertarazteko. Kalitatezko enpleguak sortu nahi ditugu, tokiko ekonomia berritzailea, ekologikoa eta solidarioa sustatuz. Ingurumenarekiko errespetuan oinarritutako garapen eta energia eredu berria sortu behar dugu. Herritarrelean hitzez, osatutako herri euskaldun, osasuntsu eta sortzailea bultzatu. Bai? Horiek izango dira gutxi gora bera gure lanieto edo erronka nagusiak. Baina, aipatu behar dugu ere, guzti hori ala bada ere, herri honek hainbeste desiratzen dituen bakea eta normalizazio politikoa, gure eguneroko lanen ardatz izango direla. Horretarako, giza eskubide guztien defentsa egingo dugu. Salbuespenik gabe, eta bide politiko gutxak eta preso guztien aldeko jokabidea bultzatuko dugu. Bakerintza, gure gizartearen oinarri diren herrietara hurbildu nahi dugu, bertatik ekarpen handia egin dezakegulakoan. Eta horretarako, Gernikako akordioa izango da gure gidagarria. Nolabait orain arte azaldu ditugu, ba, Arabar bezala gure Txurtzumarragan zein helburu ditugun, eta irutzen zego helburuak bezain garrantzitsua direla bitartekoak aipatzea. Nola batuko dugun eta zeudalgintza eredu proposatzen dugun. Eta alde batetik, irutzen zego saieste sinadala aipatzea gure Txurtzumarrako koordinazioa, eta koordinazio horretan uste dugu sartzen egin behar dela, eta guk behintzat aregin guztiak egingo ditugu bide horretan. Koordinazio gune iraunkorrak, baliabideak partekatu eta osagarritasuna bilatu beharko da azpiegituretan. Badakigu inertziak badaudela, lehendik datozen inertziak eta horiekin apurtzea bazaia dela, baina guk behintzat aregin guztiak egingo ditugu ba, koordinazio hori sakontzeko. Eta adibide bezala, gure Txurtzumarrako Aralarrek batzorde bakarra osatuko du, Ezkerra Herrika antolatuko baizik eta lantaldeak eratu behar ditugu, lan arloka antolatuko ditugu, eta ez Herrika. Bigarren puntu garrantzitsua iruditzen zaigu udalen izaera publikoa indartzea. Eta alde horretatik, ba, oinarrezkoak edo gizartearen, herritarren behar izanak oinarrian asebetetzen dituzten zerbitzu horiek, zerbitzu publiko horiek, gizarte zerbitzuari lotutakoak, uste dugu publikoki udala zuzenean kudeatu beharko lituzkela, kudeaketa publikoa berreskuratu. Izan ere horrela garmatuko dira zerbitzuen kalitatea, langileen lan baldintza duinak eta herritarren kalitatea. Orain arte, ba, badakigu ba, privatizazioa, externalizazioa eta bar, ba, eguneroko gila direla, baina uste dugu hori bueta eman bat zaiola. Epe motzean, merkea ateratzen bat zaio ere udalari epe luzera garesti da herritarrentzat. Beste puntu bat, udalgintza parte hartzailea, eta parte hartzean sinisten dugulako, demokrazia parte hartzailean, eta iruditzen zaigu, laurtez behin bozkatzea ez dala nahikoa, hori baino gehiago dela demokrazia, eta zinegotzi bezala hautatua izateak, edo alkate izateak, edo gehiengo absolutu izateak ez digula ematen zilegitasuna nahi duguna egiteko eta nahi dugunera. Eta gai garrantzitsuna diren arloetan, badibidez aurrekontuetan, aurrekontu parte hartzaileak sustatuko ditugu, hiriaren planeamenduan eta arau subsidiarioak eta bar, egiten direnean ba, prozesu parte hartzaileak, benetako prozesu parte hartzaileak martxan jarri behar dira, eta gero, proiektu garrantzitsuetan eta herri legegintzaldi honetan badakigu zer proiektu garrantzitsu egon diren ba, gatazkatsuak eta herritarren artean kontrakotasuna sortu dutenak horietan herri kontsulta bezalako tresnak jarri beharko liratekeela martxa. Eta guztia bi puntukin uste dugu lagundu behar dela eta batetik kudaketa gardena, gertukoa eta irekia izatea informazio edo herritarren esku utziz, izan ere ba, informazioa propagandarekin hastea ba, sortzen du sinesgarritasun eza, sortzen du mesfidantza eta sortzen du errezeloa herritarren. Eta bestetik kudeaketa zorrotza. Azken finean, diru publikoaz ari gara, herritarren jarri duten diruaz, diru publikoaz, eta hori irizpide zehatz eta argiakin kudeatu behar da,
eta irutzen zaiguku krisi garaio honetan batez ere behar handiena duten horiengana bideratu behar direla proiektu garrantzitsuak. Txau, bueno, nik egitu batzen zen, ezen finean, pixkat komentatzea, ba, zeintzuk izango diren, ba, gure egunerako jardunean, jardunean indutako balore, oinak gibiek, prinzipio horiek, eta, bueno, oso oso oindik ikutu. Gizartea, bueno, etien gabe eraldatzen arituko den ezkerra izan edo. Ezkerra, eraginkorra eta ezkerra azkarra. Eh? Azkarra, bueno, bi adiera hori egin ez burutsua eta erabilean bizkorra. Eh? Alba helen, gauzak aurreateako dituna. Izan ere, gure politikak intza, neurri handi batean, ba, horretan datza. Arrazto horietan, esto herritarra bai benetako erantzunak eta irtenbideak eskintzeko gaitasunean datza, gure politikagintza. Ez diogu behiratuko planteamendua zein egiten duen, planteamenduaren edukiari behiratuko dugu, ez zein egiten duen, baizik eta ze planteamendu, ze eduki dokan planteamendu. Desberdintasunekin, bueno, desberdinekin dut esan da, adosteko gai izan nahi dugu. Eta adosteko zerbikitorien bat antzeran ezkero, zarazari bizizan, erabili egin dugu zerbikitorien. Urretxo eta Zumarraga anitza dira bezala, hogeita bat garren mendeko abertzalatasuna, babiskat, hortatik ez, anitzasun ezin urrertu gertu. Euskal Herria, Euskal Herri independentea eraiki nahi dugu. Herritaren atxikimendu librean, inarritatu Euskal Herria nahi dugu. Euskal Herri irekia, gainerako herriekin solidarioa izango dena. Eta, hain zuzen, gaur egun gota etortzenago abertzeraztun erakargarria eredintzea duxe. Pertsona askez osatzen duen duan sinesten dugu. Pentsamentu bakarra baztertuko duen mugimendua apartu zinegu. Gizarte momentuetan, abanguardia oro zokoratu. Egin dugu, giza momentu horretan sinezte bai dugu. Elkartasuna, errespetua, malgutasuna, eta tinkotasun ideologikoa balore izango dituen momentu horretan sinezte dugu. Gaztelaniaz eta beste hainbat hizkuntzatan bizidien herritarren hizkuntza eskubideak bermatuko ditugu, baina hori bai, gure eguneroko jardunean euskara emango dugu lehentasuna. Gaurko ordezpen xumea aurkeztu dut bakarrik. Oinarri horiek zutabe ditugula ari gara lanean eta halaxe segituko dugu. Humiltasun osoz, baina tinkotasun ez. Jarrerak kritikoarekin, baina alternatiba zehatzak aurkeztuta. Abertzaleak, baina aniztasuna onartuz. Leia eta elkarlana uztartuz. Euskararen erabilak praktikan jarriz. Konpromisioa eta lana bat eginez. Buruarekin eta bihotzarekin. Baina betiko izan dena. Eta beste gabe, bueno, galdera enbarazio eta zuen, eta bueno, guk erantzuteko gaitasun dugu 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 dugu. Ya sabes, ¿cuál es? ¿Qué? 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 ¿Qué?